Egun berezia gaurko Amasa Bilabonatar guztiontzat. Gure herriko semea den Iraitz Arrospide omentzen ari garelako. Oso harro gaude zutaz, oso eskertuak. Joaten zaran toki guztietan, Amasa Bilabonako herria zabaltzen duzulako harrotasunez. Zure sustraiak nun dauden ondo adieraziz. Momentu honetan, Euskal Herriko inbidia gara. Munduko txapelduna herrian daukagu. Baina ezin gara ahaztu herriko beste kirolari batzuetaz ere. Gure ustez, omenduak izan behar zutela herri honetan, beraien ibilbideagatik eta beraien lorpenengatik. Herri txikia gara, baina bizitasun handikoa. Gauza txikietatik hasi eta iristen dira lorpen handiak. Ziur nago, zure ibilbidea Iraitz ez dela erresa izango. Lana, familia, entrenamentuko ordu asko, karrera txikietatik hasi eta 50 kilometro burutu arte. Non ote dauka limitea Iraitzek? Entzun dizugu zure hurrengo erronkak zeintzuk dian. Behobia, Valentziako maratoia, eta joku olinpiarretako sailkapena lortzea. Gu hor egongo gara zure ibilbidea jarraituz. Gure indarrak hor izango dituzu karrera guztitan. Guk ere amesten dugu Iraitz Arrospide joku olinpiarroietan ikustea Euskal Herria ordezkatuz. Berriz ere, zorionak Iraitz, eta munduko sorterik onena zure erronka berrietan.